Lurcho, konatuko dizut gaur gaztetxe zahar honen historia. Dola hogeita hamar urte, laro hogeita zortzian zehazki, gazte batzuk elkartu ziren, nire aitaren adinekoak, eta gaztetxe bat egitea erabaki zuten. Eta hori joan erabaki zuten egitea, eta oraindik segitzen duen gaztetxe zaharrenetariko bat da. Iparraldeko zaharrena eta Euskal Herriko bigarren zaharrena. Deitzen da Goxoki, berez... Jo, lehire, oto isilda dila, ja. Nahiko nuke entzun, bertso saio bat, bertsulari hauek. Eli Pagola, plazatik gaztetxera irabazi zuen eta Hernandorena irabazteko nahiarekin, Maialen Lujanbio, Unai Agirre eta Aitor Mendiuzarekin entrenatzen dabilela jakin dugu. Joan Esilajegi, Leitzatik bidean ejota ehtu zaie eta horren horrez bere belagitako bat ezagidute. Elisabet Etxandi, Elisabet eta bere lagun eki izan dira Hernandorenako sariketa guziko saio guzietara joan diren entzuleak. Magi Sorasua, bere amatxi edo amonak Gipuzkoa jentzat, bertsozalen elkartea ordaindu du berak itxasun saioa indezan. Aitor Zerbie, sariketa osoan zehar botatuen izerdi guztia kontutan hartuz, hemendik aitzina, Hernandorena Aitor Zerbie sariketa deitu beharko dugu. Jon Gurrutxaga, bertso guztien, bigarren ahotsak, hirugarren ahotsak, laugarren ahotsak, bosgarren ahotsak, seigarren ahotsak, zazpigarren ahotsak, zortzigarren ahotsak, behatzigarren ahotsak ere behar da, bereak izan dira. Eli, inspektore aditu gisa jakin nahiko ginuke, ea zer iruditzen zaizun gaztetxea, ea beltzean ordaindua izan dela iruditzen zaizun, edo ze kritika egiten diakozu gaztetxeari? Hainbeste kable suelto ikusitan ikuste eta beltzean ez dakit, baino segurtasun arauak ez dituela betetzen bintzat. Eta zu lagunduko zinuke bete arazten? Bete arazten bai, betetzen, ja, hoi beste gauza bada. Inspektorea etorri zaigu, ez gaur ezin zuen izan. Ni ilegalki ibili oi naiz, Eli beste askoren gixan. Nahi ez direnak sarritan egin, behar baitira bizitzan. Beltzean jardun beharra daukat, gorriak pasa ez ditzan. Benga mutiko jeitsi hortik ta alde gintzazu etxera. Sistema txarra dezuela ta beste askoren antzera. Txarra onduta txarra goain, aurrera eta atzera. Zure laguna zikin garbitu naia, zer horri zikin duzera. Urteak dira gorputz honetan, bitxi sentitzen naizela.
kategorien banaketa bat, hori ze hori zen ikasgela. Baina etxean atxeman nahi dut, babesa eta epela. Jakin amaia zena aitatxo, orain aitor deitzen dela. Nik ez dizut kontrarik egingo, lasai sentitu zaitezke. Baina hormonak egin lezake, gorputzari mila kalte. Adin horretan oraindik gazte, eta nera bezarete. Itxoin ezazu pixkat mesedez, dena argi izan arte. Ejazu egia eta erakuskizu zure egiazko eskuak. Ea ze langile mota ziren. Gezurra. Dirua xahutzeaz, aspertu naiz jada. Garapenik ez dut nahi, garapen hau bada. Atrakzio parke bat, antena puntara. Pirritx eta porrotxen, musuen erara. Laizter ilargiraino, iritsiko gara. Euskalegian da maitatuena, ta gauza berdina da lagunen bajena. Baina lekuak ipituz joan da ujena, hortako nahi nuke nik aldatu dena. Emaiteko mendiari merezi duena. Zain usaintxa? Kusi ze usaintxa jadu dan, eh? Zan, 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 zan. Txino estatu batera egin zazu pumpe ta dekorazio. Beste behtute, hola ikusten dira egiten zukuste, gatuak ere ainitz maiteko dituzte. Baina badiru pixkaten tru. Frustratua bazira eta nahi baduzuzuk, sagutipi bat ere egiten aldizu. Ostiral gaua hiru kontzertuetan, goxokin beteta. Asteko lanak bukatu eta unat plazeraren seka. Garagarno bat bi garagarno ta gero txupito meta.
Atzoko besta goizeko seiak arte luzatu zen eta behingoz bertzeek eginen dute goxokiko garbiketa. Gaztetxa ez, baina zure etxea garbitu beharko duzu edo nola pasatzen da? Astean behin edo la. Beti okerrera erortzen gera, gaizkilearen dilema. Duela urte bat askoren gixan, nik ere dexente edan. Pasatu zena pasa zeikela, horien uste baten aurka jazartu nintzen Iruñan hango tabernan, ta itxura banez ezin depizi onaren zantzurik eman. Zergatik David hauek danak parregiten, nola idazten ere eskezari. Bertsolaria da lehenengo galdera. Errimatu egin du gutxi gora bera. Mundialeko kanta egin ote zuen. Joe azpeitiarra zenbadakizuen. Rubia bat degu hau deitzen da Shakira. Asmatu eskutu hori donatik. Eide! Zain beste daino. Leire, nahi oso hola galetzen da atzut. Zer senditzen da zure egian gai izaitean? Nire egikoek eta kusiak ongi izautzen dute eta ikusi uzu ze txupak kamara sona izan eta gaietan ere atera nahi nuen eta hor nintzen. Nez bait izan otera zure bertsu eskolan. Elgarrekin induko gubiek ainitz lan. Zure bertsulan, bertsu eskolak horik ez dut ezan. Baina itxasu nahi nizuk duzu ikusten. Beraz itxasua jada, ze pertsona ona. Zure erantzuna zen hainbeste sakona. Ene laguna eute da edo ene kusia. Familia bazkarietan nahi nitz ikusia. Bi eganen dizkizut patxi edo Leire. Eta neska bat dela zehaztu behar ere. Beraz, Leire lazka jai. Kusi, obena. Ez duzu aski antolatzaile lanekin, gai izatearekin, kantatzearekin, eta gainera gonbidatzen dituzu. Gomendatuzu Euskal Herria zure etxerat heldu den larunbatean. Egin publizitate pixkat, zure etxearen publizitate pixkat. 23 metro karratu, ez da biziki txukuna. Afaria eta goxaria ez ditut prestatuko. Eta Tetris pixkat inberko da denak sartzeko hor. Dena egiten altzizte, aitok zehieren etxera heldu den larunbatean. Zizpan izanen den finalera. Antolatu, kantatu, hartu nau estresak, final ondotik besta nahi luke jendetzak. Baion handian pisu tipi bat dut behintzat,
lekua soberan dut nahi duenarentzat. Eta bai! Maialen, akizun! Aratzi garzabal! Naia, zazko! Maider, ahegi! Aitor, zekle! Jon Gurrutxaga! Azararen 25ean, Baionan ikusten gira beraz! Plan edeja izanen da, azararen 25ean, Baionan Zizpa Gaztetxean finala, eta biharamunan Donibanen, bertsoari txapelketa! Nebo zuen Gipuzko jek eta furgonetak ekaji, be... Egin! Izan untxa! Edo den astera arte! Aio! Saritu nauzuenak poliza ederki, nik kantatu nahi nuke aiosta emeki. Gure egian baita kantatzen hobeki, olako publikoa nahiko nuke beti, nahiko nuke.